Digitalizazioak iraultza ikaragarria erakarri du gastronomia sektoreari, produkzio arlotik, edo bai, elikagak nola prozesatzen diren, arlotikan baita ere, eta azkenengo momentuan kontsumidoreak nola, zerako interakzioa ekitzen du jatetxean eta elikagaiekin, edo bai, kontsumitzen dituenean, asko aldatu egin ditu. Jarrerak, motivazioak, espektatibak baita ere, ez da? Orduan, Big Data implantatzea efizientzia garatzea da. Balioa aportatzea eta azkenean zure eskaintza atraktiboagoa egitea. Jatetzea azkenean humanizatzeko ere bai balio du, ez da? Interakzio hori, erlazio hori garatzeko eta erlazio horretan gu bezeroak eroso sentitzeko ere bai baliogarria izango leke. Hori front officeen, hau da, bezerori buruz begira, baina gero ere bai, zure gestioak kudeatzeari begira, dana digitalizatuta edukitzen badezu kudeatzaile moduan, ere bai efizientzian irabaziko duzu, jakingo duzu zenbatakazu produktu batekoa momentuan almazenan edo erosi bar dezun edo ez. Jakingo duzu bezeroren, beren pentsamendua zure funtzionamenduari buruz, ezta? Ere bai jakingo zu momentuan. Eta momentuan zerbait egin dezakezu hori hobetzeko txarra baldin bada. Puntu guztietatik begira, digitalizazioa da teknologia pixkat, garapen horiek sartzea pixkanaka jatetxe munduan, oso onak dira, baino arlo guztientzako. Bezeroa, produktorea eta jatetxeen kudeatzaileari begira baita ere.